Segi esan emakume taldean hitza eta multikulturala da, elkarrekin aktibatu, zaindu eta konektatu nahi duena ariketa fisikoaren bidez. Espazio seguru bat da, osasun fisikoa zein mentala zaintzeko eta autoestima hobetzeko ahalduntze tresna ingurune inklusibo batean. Gelditzeko eta arnasa hartzeko une bat. Segi esan programak norberaren erritmora aktibatzeko aukera ematen du. Egalakeko talde teknikoak saioak egokitzen ditu emakume bakoitzak bere bidea egin dezan. Gipuzkoan jarduera eredu hau zabaltzea da Segi esan eta bultzatzaile duen fundazioaren Egalak Zabalik helburu nagusietako bat. Emakume gehiago batzen jarraitzeko.